Jontxo, nire uste tumorea telebistan azken batean hartu behar duela bizitzan beharko lukeen lekua, ez? Eta irutzen zait telebistan oski bere lekua behar duela. Gehi osan nukeen, irutzen zait askotan umoreari buruz oso tono positibotan hitz egiten dela, baina gero gizarteak ez duela umorea baloratzen. Zenien badago hor diskurso, zau nuke zait, ambivalentea den edo. Egin kontu, oso zaila dela Oscar sari bat irabaztea pelikula komiko batekin. Arraroa egiten da, ez? Normalean dramek edo historiek edo irabazten dituzte Oscarrak eta umoreak eta pelikula komikoek gutxitan literaturan gauza bera. Literaturan sari bat irabazi nahi balin bauzu, etzazu umorezko obra bat idatzi. Zaila izango dezuta. Askotan iruditzen zaita hor badagoela ikuspegi bikoitz bat, ez? Umorea baloratzen da, baina bere neurrian, bere tokian eta bere momentuan praktikatu ezkero. Hortik kanpo umoretsua azaltzen bali mazara, askotan, eni guzete sospetxosua eta dena bihurtu zaitezke. Alde horretatik, behar bada, telebista da, umorea gehien lantzen duen medioetako bat. Komunikabideen artean mentzat, entretenimenduari loturiko medio bat denez, behar bada beste leku batzuetan baino gehiago lantzen da. Eta ala ere esango nuke, euskarazko umorea ere gehiago garatu eta landu beharko genukela.